Tutorialekin jarraitzeko gaur audioarekin ekidingo dugu, bale? Lehenengo jakin behar dezute nola hartu bideoaren audioa eta kendu. Hemen, hau da audioa eta hau da bideoa. Orduan aukeratzen dugu audioa eta hemen pestaineta honetan ematen dugu eta jaisten dugu beheraino. Orduan audioa kentzen da. Bale, orduan bideoa jartzen badugu ez da zer entzuten. Bale. Bestean egin dugu berdina. Audio aukeratu, pestainetara eman eta jaitsi. Bale. Orduan orain, egin behar duguna da insertar, pista de audio, eta gure fitxategian bilatzen dugu nahi dugu musika. Adibidez, nahi dut hau. Ematen dut, pixka bat behar izango dut juteko, minutu bat edo. Venga. Vale, listo, hemen dago. Orduan orain egin behar dena berri aukeratu. Eta eraman honera. Vale. Vale, listo, hemen daukagu. Orduan orain suposatzen da, hautzen dugu volumena. Vale, gota dago. A ver, lo jartzen den programa. Vale. A ver. Bueno, horrela jarriko zen. Hartu musika eta eraman nahi dugun lekura. Audioaren pistara, bale. Jartzen dugu eta ja, jartzen dugunean bideoa hasiko da, baina musika horrekin, edo audio horrekin. Audioa guztiz